Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongetorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urriak 20 dugu gaurkoa ostirala eta beti bezala efemerideak, agenda, Iruña herriko albisteak eta betiko edukiak izango ditugu. Eta ondoren, kiriketan, bertsokabiko gazte sariketaren bigarren kanporaketa emitituko da, beraz, gelditu gurekin. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1976 urtean Argentinan Diego Maradonak gaur egungo futbolari garrantzitsuenetako bat bere debut profesionala egin zuen, Argentinos Juniors kirol taldean. Era berean 2011 urtean bi gertakari ezberdin gertatu ziren, alde batetik Espainian etak Euskadi Askatasuna erakundeak behin betiko borroka armatua utziko zuela adierazi zuen. Bestalde, bigarren eta azkenengo gertakaria urte berean izan zen 2011 urtean, baina Libian. Hor matxinoek Gaddafi diktadorea hil zuten eta horrekin 40 urte zeraman diktadura amaitu zen eta Libiako gerra zibila ere. Egunero bezala, azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Zatiketa lauko gobernuan polizien legearen harira. Polizien legea atzera bota dute alduguren eta ezkerraren botoekin. Eztabaidatzen ari ziren bitartean parlamentuaren aurrean Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek deituta elkarretaratzea egin dute. Kataluniari begira jarriko gara gaurkoan ere, izan ere, kezka handia sortu da Euskal Herriko gehiengo politikoen artean Madrilek Kataluniako autogobernua kontrolatzeko hartutako erabakiak. Nafarroan, gobernua babesten duten lau alderdiek elkarretaratzea egin zuten atzo parlamentuaren aurrean. Eta ekonomia kontua guain izpide TRV-ko 123 kaleratzeak legez kanpokoak direla dio Gorenak. Eta hezkuntzan zerrenda bakarra ezartzearen aurka agertu da UGT sindikatua. Sindikatuaren iritziz zerrenda bakarra diskriminatzailea da. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Arrosadiako zentro komunitario erabiliko duten kolektiboekin hitzarmena sinatu du Iruñako udalak eta bi erakusketa kondestableren jauregian. Pedro Manterolaren pintura erakusketak atzera begirako erakusketa batean egoteko aukera emanen digu. Eta bertzalde, transexualitatearen bidei buruzko Mac C. Llopen argazki erakusketa kondestableren jauregian ere. Gaurko egunkarietako azalak ikustera eta Diario de Navarrasekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, gobernuak bihar erabakiko du 155 artikulua nola aplikatu. Azaleko argazkian, Comisiones Obreras, ELA eta UGTek deituriko elkarteratzera hurbildu ziren zenbait polizi ageri dira. Nafarroako poliziak Barne Ministerioaren proiektuaren aurka lema zeraman pankartaren atzean. Argazki honi dagokion lerroburuak, audio, parlamentuak Beaumonten legea bertan bera utzi du. Azaleko beste lerroburuak. Urtean 100 emakumek bularren berrera ikitzea egiten dute Nafarroako ospitale gunean. Foren itxi egiten da eta bere 33 langileak kaleratuko ditu. Mankomunitatearen informe batek Pio bigarrenean 1200 plazako parkin baten aukera aipatzen da. Osasunak lehen postua babesten du. Jarrai dezagun Diario de Noticiasekin. Lerroburu nagusian, naiz eta Puigdemontek independentzia ez zela ontzat eman onartu, Rajoyek 155 aktibatuko du. Azaleko irudian, ezkerrean Puigdemonten argazki bat eta burbuilo bat. Audio. Bilera bat egitearen proposamenari ez zaio jaramonik egin. Ez da arazoaz kontziente eta ez da mintzatu nahi. Puigdemonten gutuna. Argazkiaren eskuinaldean Rajoy dago eta honi ere burbuilo bat egiten diote. Gobernuak baliabide guztiak bere eskumenean jarriko ditu, legalitatea eta orden konstituzionala berriztatzeko, gobernuaren komunikatua. Nabarmendutako kirol lerroburuak, Mendiasko lehendakariari urte bateko zigorraldia. Bestalde, Pandiane izanen
litzateke Promesaseko entrenatzailea, Osasuna aldaketarekin. Azkenik ezohiko filial bat Osasunarentzat erronka berria. Gainontzeko lerroburuetan, gainaldean bularreko minbiziaren ikur den lazo arrosa bat jarri dute eta Nafarroako ospitaleguneak urtean 100 bat bular berregiten dituela nabarmentzen dute. Bestalde, ureztatzaileek Erriberako dituen planak zehazteko eskatzen diote Tejerineri. Poliziaren legearen betoak foruzaingoaren garapena azalerazten ditu, instituzioek beren kudeaketa errumaniar klanarekin babesten dute eta azkenik gorenak ZFTRW-ko 123 kaleratzeak bermatzen ditu. Jarrai dezagun gara egunkariko azala ikusten. Lerroburu nagusian, Rajoyek lehentasuna ematen dio PSOE eta Europar Batasuna lotzeari 155 martxan jartzera baino. Azaleko argazkian, Maldonado kasua Argentina astintzen du. Bestalde, A9ri begira bilerak Parisen eta prestaketa lanak hemen. Beherago, foruzaingoak zerbitzu batzuk utziko ditu Beaumont legea bertan bera gelditu eta gero. Eta azkenik demokrazia eta errepublika mobilizazioaren ardatz berriak. Azkenik ikus dezagun Euskal Herria Irratia zer dioen. Goikaldean Unzuko hotelaren kontrako protesta egin dute Alde Zaharreko auzokideek. Ondoan Berriobeitiko udalaren Goikaldean Unzuko hotelaren kontrako protesta egin dute Alde Zaharreko auzokideek. Ondoan Berriobeitiko udalaren finantza egoera ona azpimarratzen du Nafarroako kontuen ganberak. Beherago, Arrosadiko zentro komunitarioa erabiliko duten kolektiboekin hitzarmena sinatu du udalak. Urriaren 30 arte eska daitezke Iruñeko udalaren diru laguntzak euskera ikasteko. TRW-ek egindako 123 kaleratzeak legez kanpokoak direla dio auzitegi gorenak. Cohousing edo etxe kolaboratiboak Iruñera iritsiko dira aurki. Polizien legeak ez du horrera egiterik izan. Eta oraindik badira plazak larunbatean hasiko den argazkilaritza ikastarorako. Guazen gaurko eta asteburu honetako agenda ikustera. Gaur arratsaldeko 6etan Txantreako liburutegian proiekzioa, Printze txikia, doako sarrera. Gaur ere arratsaldeko 8etan Nafarroako filmotekan beste proiekzio bat. Beste 27ko belaunaldia eta zinema programaren barne dago eta pelikula Mi Adorado Juan izenburua dauka. Sarrera 3 euro balio du. Gaur ere arratsaldeko 8etan Miguel Etxauri Fundazioan hitzaldia Jesus Ponce Cárdenasen eskutik. Poesia eta pintura Espainian. Doako sarrera dauka, baina inskribitu beharra da aurretik. Bihar arratsaldeko 6:30 Itaroa merkataritza gunean kalistenia eta parkur ikuskizuna. Pamplona buela ekitaldiaren barne. Doako sarrera. Bihar gaueko 9:00etan Zentral Cafe Antzokian musika jaialdia eskainiko da. Esto no es rock radical vasco 2, omenaldia izango da eta sarrera 12 euro balio du. Igandean arratsaldeko 6etan Burlatako kulturetxean txikientzako antzerkia eskainiko da. Euskeraz izango da, organik izenburua dauka eta sarrera 4 euro balio du.